Kaixo guztioi, bideo honetan improvisazioa zertan datzan azalduko dizuet. Improvisazioa jasaren ezaugarri nagusietako bat da. Improvisazioak nola funtzionatzen duen argi izan dezazuen, azaldu beharra dago musikak osagai desberdina dituela. Hoietako bat melodia dela, beste bat harmonia dela, eta funtzean bi elementu horiek erritmoarekin batera kontuan hartuko ditugula improvisatzeko orduan. Esan dezakegu, melodia, hau da, abesti batetik kanta daitekena edo txistu egin daitekena, harmonia ere deitzen ditugun akordeetan oinarritzen dela. Akorde hauek melodia eusten duten zutabeak dira. Improvisatzen dugunean, abestiaren melodia beste melodia batekin ordezkatzen dugu. Hori bai, jatorrizko akordeak kontuan hartuta. Mundu guztiak ezagutzen duen abesti bat joko dut. Entzun eta askotan abestu dugulako. Melodia bakarrik egingo dut. Orain, harmonia bakarrik egingo dut. Hau da, akordeak. Jazz modernoan, akorde horiek entzundakoak bezala jo beharrean beste modu batera entzuten dira. Denborarekin, sofistikatuz joan direlako. Hemen duzue adibide txiki bat. Orain, jazzaren eskema tipiko bati jarraituz joko dut. Gaia, jatorrizko doinuarekin aurkeztuko dut eta gero melodia horren ordez bi koruen improvisazioa egingo dut. Hau da, abestia birritan abestuko bagenu bezala. Eta gero berriro joko dut melodia amaitzeko. Horretarako ekarri ditut nire jazz taldea, kontrabasu jotzailea eta bateria jotzailea. Espero dut, ulertuko zenutela zer den improvisazioa. Agur bero bat eta hurrengora arte. Aio!